veteranoak, gauztako veteranoak, beheko partean. Ea, soka tenkatu, eta aurrera. Indarrak parean, momentuz. Veteranoek teknika bintza badaukate. Eta indarrare bai, ikusten ez bintzat. Ezin eutxik izaproba taldekoek. Pauso txikita baina poliki, soka. Veteranoen aldera, eta hortxe lehenengo tiraldia. Abantaia beraz, teorikoki bintzat, izaproba taldeko entzateke. Hortxe Mikel Delgarro ez da holko ematen. Izan ere, tiraldia irabazi ezean. Gaurko apostua galduko lukete. Beraz badauka garrantzia. Gaur hemen maila emateak eta lan on bat egiteak. Veteranoak eusten, momentuz behintzat. Santi Urkiola, Aitor Bizarazu, Josu Plazabla, Julen Zabalo, Mikel Elgarresta Botilleroren agindutara. Eta hortxe, bigarren tiraldia. Hala ere, utzi diote lehenengo ahalegin horri, veteranoek. Hortxe. Veteranoak nagusi. Hori izan, gizaprobalarien estrategia, hasieran tiraldi gogor bat egitea. Elkar agurtu. Eta hurrengo urtean gehiago.